pasa behar du, eta betikan bateko dena. Baldintzakzin, altueran 15 zentimetro, eta zabaleran 30 zentimetro gutxi. Eta kartoia, papera, erabiliz, eta kola, kopipen kola txuria. Baina hori izan batzen aire fondeko pasabatzen. Nogain punto bat dugu. Eta, bueno, kilo bat, hemen okatzuten, 200 gramuko 2 pixu. Kilo bat egiten duten. Argi? Bueno, ikusten da zendua dela, ezta? Alde gozatik. Bueno, neurri aldetik. 15 zentimetroko altura, kontuen artean zentimetro bat dagoela, zerotik azpira, Orduan, 15 zentimetroko altura badu. Ezta? Juan, 30ko zuloa. Eta hemen izaten da arazoa. 25 bat ditu.